nazioarteko ingurumenaren eguna dela eta makrogranjaren aurkako Nafarroako plataforma osatzen dugun 15 erakundetatik hemen elkartu gara. Nafarroako gobernuko landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilaritzaren ebazpenaren aurkako bi gora errekurso jartzeko. Ebazpenetan, Nafarroako gobernuko departamentu honek baimena ematen dio esnetarako behi hazienda ustiatzeko instalazioa eta hondakin organikoen biometanizazio instalazioa nabarmen aldatzeko. Baina, zein da arazoa, ez? Araztegi honekin. Uste dugu, aurkezten diren teknika guzti horiekin ezinezkoa dela, 3.000 miligramo litroko nitrogeno kopurua duen minde eta hondakinetatik, ez, deskribatzen duten 100 miligramo litro maksimo izanen duen ur berriztagarria lortzeko, ez, ureztatzeko helburuekin, ez? Gaina badaude Europa mailako lege batzuk ez erraten dutenak etxalde berrietan, ez holako abeltegi berrietan holako teknikak ez hartzea, ez gomendatzen dutenak, izan ere sortu ditzazketen ingurumen eta kutsadura arazoengatik. Laburbilduz, uste dugu prozesu horrek ez duela inola ere albidetuko digestatuaren zati likidoa nitratoari lotutako kutsadura arriskoa sortuko ez duen ureztatzeko edo ibilgura isurtzeko ur berrerabilgarria bihurtzea. Nafarroako gobernuaren erantzunkizuna da legezkotasuna betetzen dela zeintzea eta behar den zuhurtasun printzipiotik jardutea. Eredu tradizionalak ustiategi txikiak, batez ere ekologikoan eta estensiboan ari direnak, eta lurrealdeari lotuta daudenak bultzatu behar dituzte erakundek. Proiektu txiki hauek dakartzaten gizarte onura guztiengatik eta ingurunean duten eragin txikiak.